Animaliek gizaki ongan duten balio terapeutikoa aski frogatua dago. Eta hau ez da moda kontua, edota animaliak maite ditugunok diogun zerbait. Izan ere, 18. mende amaieran egin ziren lehenengo terapia saioak animaliekin. Boste. Koa. Eman bostekoa. Oso, ongi, eskatuko diozu Iboni. Ibon soka. Ibon soka. Horrela, oso ongi. Garapen atzerapena daukate biok. Eta zer suposatu du berarentzat terapia horrek? Terapia egin, baina ez ikustea terapia bat bezala. Depresio oso horra pasa nuen, berea zaintzeko kapaza ikusten nuen helburua. Eta horrek errefortzu asko eman zidan. Momentu oso txar baten, alkoholismo hutzean jauzi nintzen. Nire rekuperazioan, 24 orduek nigaz egoten zen, 24. Datu adierazgarri bat. Hego Euskal Herrian dauden 5 etxetatik batean txakurrak dituzte. Animaliek ez dituzte gaixotasunak sendatzen, baina benetan harrigarriak dira gugan dituzten onura fisiko eta psikologikoak. Txakurrak ez du epaitzen. Orduan hori da daukan ezberdintasuna. Bisualki ikusten zituen eta beak errezago ulertzen zituen gauzak. Ez egon hitz egiteko beharrik, ez egon esplikazioak emateko beharrik. Sentitza dauela bera hor, lasaitu sostan asko. Batzuetan lagun arteko lotura gainditu eta zulo ilunetatik irteteko ezinbesteko bihurtu dira. Gizakion lagunen balio sendagarriak izango ditugu ardatz erreportaje honetan. Gaur, Urranitan animalien laguntza emozionala. I can feel your heartbeat when I'm all alone. I can feel your heartbeat like it's my own. I can hear your music from a million. Arantxa, leku ederrera ekarri gaituzu. Paradiso da niretzat hau. Non gaude? Bueno, hau harinez da. Ipika bat. Non nire familiako biki dauden. Dark eta... Dark eta? Utopia. Utopia. The angels got it right when they made. Arantxa, zergatik dira zuretzat hain garrantzitsuak zaldiak? Niretzat, bizitzako momentu, nik uste txarnetarikoa bizitzan detena, beraien laguntza oso handi bat izan ziren niretzat, eta geroztik nire bizitzako parte izan dira, egia esan, bai. Esate duzu, bizitzako momentu zail batean asko lagundu izutela. Bai, ni, nerabe nintzela, 18 urterekin depresio oso horra pasa nuen, niretzat urte oso gogorra izan zen, nire bizitza guztian zehar medikuntzan sartu nahi izan nuen, eta horretara bideratu nituen urte asko eta esfortzu asko, eta, ez nuen lortu lehengo aldian, ez? Eta, nire gurasoak medikoa dira, nire anai bizkia medikuntzan sartu zen, eta, hori lehengo golpea izan zen. Eta gero ere udara hortan galdu nuen niretzat oso garrantzitsua zen pertsona bat, eta guzti horrek eragin zidan depresio baten sartzea. Gutxinaka, baina beruntz, eta ezin jaso. Hortik ezin jaso. Hasi zinen psikologakin? Bai. Gurasoi eskatu nien, mesedez, laguntza behar nuela. 2 hilabete pasan dituen oso gaizki, eta ja momentotan esan nien, laguntza beharret, oso gaizki nago, ja pentsamendu oso txarra dozkat buruan, eta atera nahi ditut, eta pasa nahi dut. Eta hor hasi ginen psikologakin, eta, lehengo, nire psikologa nahiz, orduan badakin nondik bideratu zuen, orduan lehengoa zen motivazioak bilatzea, ez? Eta, ni ikusten nuena zen, markatzen dituen objektiboak ez nituen lortu. Orduan horrek motivazio falta handia eman zidan. Eta esan zidan, erabakizazu reto bat jarri zure buruari, nahi dezuna, nion hortan ez nahi sartuko,
Baina jarri zure buruari reto bat eta saiatuko gea lortzen. Biok batera, nik saiatuko naiz indarrak ematen baita eta motivazio hori bilatzen zu hori lortzeko. Eta hor, piztu zitzaizun, Bai, bombilla eta zaldiak etorri ziren zure burura. bai, egia da zaliek beldur xamar bat ematen zidaten, ez? Errespetu bat. Eta justu etxetik 10 minutura oinez, hori kriston privilegioa da, ipika bat nuen. Orduan, nigoatzen naiz lehengo alditan dardaraz igotzen nintzen, osea, ezin nuen geratu. Eta behin ja klasea avanzatzen juntzen einean, ni lasaitzen jo nintzen, eta esan zian, trotea saiatu nahi, zen lehenengo pasoa juten ginean, poliki-poliki, eta trotea saiatu nahi, eta venga, saiatuko gera. Eta orduan hor jarri genuen lehenengo erronka, trote hori hobetzen joan, eta teknikari eman genion garrantzia hasieran. Eta gero hori ja transformatzen juntzan. Ja geroz eta ordu gehiago pasatzen nintuen ipikan, eta ekarri zuten zaldi berri bat. Txispa izena zuen. Eta binkulo bat sortu nuen berekin, niretzat oso politxe izan zen hori. Klaseko ordu bat nuen arratsaldean, baina gero arratsalde beste guztia ipikan pasatzen nuen, orduak pasatzen, egia esan. Etxeak ez egotearren, egia esatearren horretarako egiten nuen. Eta oso binkulo polita eduki genuen biok. Zer zegoen txispa eta zure artean? Neri erlaxazio puntu handi bat ematen zidan eta gainea berea zaintzeko kapaza ikusten nuen nire burua. Ni zaintzeko ez, baina bera zaintzeko bai, eta horrek errefortzu asko mantzidan. Eta gero konfidantza binkulo bat ipikara iritsi eta relintxe batekin... Ongi etorria ematen zizun. Bai, hori da. Orduan garrantzitsua sentitzen nintzen norbaitentzat, eske hori izan zen. Aurrera pausu guzti hauen berri ematen zenion psikologari, Bai. ze ondorio ateratzen zenuten? Gako aurkitu genuela, motivazio hori aurkitzeko. Nik gogoan nituen etxetik ateratzeko, dutxatzeko, jateko eta bizitza bat eukitzeko. Nor dago zuen zain? Kaixo, nor dago? Ez da enteratu oraindik? Orain, zer, orain Ez du entzuten, badakizu, orduan ez da enteratu. Zer Kaixo, Josune. Ongi, kaixo Afri, Amaia. Zer, nola ikusten duzuen ipon, ongi? Ondi. Aspaldiko? Aspaldiko, bai. Eta ze pozik dagoen. Ez, egin zu txoka, jarri barri zu eskua horrela, abera egiten dizun, eseri? Eseri? A ber, orain. Txoka! Eta niri ere bai, ez? Amaia, zuk bi seme alaba dituzu, Afrika eta Brian. Eta beraiekin uste dut konprobatu duzula zenolako onurak dituen animaliekin kontaktuan egoteak. Bai, asko gustatzen zaizkigu animaliak eta etxean beti izan ditugu, baina baita hasi ziren txakurrekin terapiak egiten. Txakurrekin egotea beraientzat oso erakargarria zen. Ze Brianek eta Afrikak zer daukate? Garapen atzerapena daukate biok. Eta zer esan nahi duzu garapen atzerapenarekin, zer suposatzen du horrek? Pues polikiago joatea beraien azteko ritmoan, ez? Nola iritsi zen diagnostikoa? Eske txikia zenean ez zegoen ez zen nabarbitzen. Bestekin bezala jolasten zuen, txirrindulan ikasi zuen, piztinan, kalean, parkean. 4-5 urterekin ja hitz egiten hasten direnean. Ikusten genuen ekilibrioa ez zaukala oso ona eta bidali ziguten medikura espezialisten gana eta atera zen, proba batzuk egin ondoren genetikoa da, Orduan, ikusi zen hori. Etoi. Hariko dugu hemen ibon, lehenengo? Bai? Bai. Kenduko diogu soka... Kobea. Hori da. Zer moduz? Ongi? Ongi. Bai. Bai. Pozik? Bai. Gogokin? Eta ibon nola dago? Ondi. Pozik ere, bai, Pozik. eta... Bai. Orduan, orain zer egin nahi duzue? Nagoa. Dadoa, bai? Afrikak azaldu duena?
Bale, egingo dugu txandaka? Lehenengo bat, gero bestea. Nora hasiko da? Brian. Osongi, bale. Eta lehenengo iritsi zen Brianen diagnostikoa, eta urte batzuk geroago Afrikarena. Segiro, berehala, Segituan. Bai. Frogak egintzen izkietelako biei. Bai, ni aurdun nengoen. Aurdun nengoen, lo que pasa que ya bukaeran. Eta jaio, eta orduan... Karo, aurdun egin zeaten proba, niri, bai. Eta aurden zen dela, jasotzen nuen? Bai, bigarren bai. diagnostikoa. Bai. Nola jasotzen da hori? Ez da bat, dira bi. Dena da bikoitza. Dena. Azalpena, galderak, kotxeekin, bidaiak, terapiatera juteko, dena. Zer pentsatu zenuen? Aurrera. Ez dago beste aukerarik. Aurrera. Gogoekin, lan egiteko gogoekin, batzutan ez gehiagi ez, azkenean, baina aurrera. A ber, venga, altxa, gora. Gora. Tú no, Ibon. Ibon orain, lehenengo botako du. Bai? A ber, ze jartzen du? Montaña. Buelta ematea? Gustatzen zaizu hori? Bai. Bueno, gehiena, ez da? Ibon, koi. Orduan, Ibon deitu. Ibon, venga, gora. Oso ongi, eta segiuzu. Egizuzu ere la gestoa. Venga, Ibon. Oso ongi. Eta orain zer? Zemango diogu Iboni. Eta nola gogoratzen duzu, Brianen lehenengo terapia eguna txakurrekin? Pasada bat. Ze hor, terapia horretan ezagutu zuten Brianek eta Afrikak Nipon. Nor da Nipon? Nipon da daukaten txakur bat. Eta, Brianekin izan zen hasieratik kriston konexioa. Superpolita. Zer egiten lagundu dio Niponek, Briani? Brianek lantzen zuen ahozkotasuna, matematikak, lectoeskritura eta azul esatea ikasi zuen txakurrarekin. Orduan, kaletik gindoatzen eta urdin ikusten zuen gauzak, ama begira, azul, ez da zen como motivazio, berarentzat motivazio bat ikustea lortzen zuela. Txakurrak ez du epaitzen. Orduan, hori da daukan ezberdintasuna. Eta, karo, egotea Brian edo Afri edo, imaginatzut, edo nor, ez dela berdinak pertsona batekin epaitu behar zaitu, nahiz badu baita ere, begirada bat, gesto bat, txakurrari berdin zaio. Zuk batuketa edo kenketa hori gaizki egin duzula, ez duzu gaizki begiratu behar. Ez. Popi, Zer, cariño? Pitu, ondortza, pitu ze polite. Jongo za ondortza, pitu. Ala, eskatu gotzutaren. Pinka, ala, pinka. Ala, jokate porbe, pinka. Kaixo, Irkus? Japa, zer moduz? Irkus eta kompainia. Bai, hemen dau, hau. Konta iguzu, nor da? Hau, nire alaba bezala izango balitzake bezala... Nola ditzen da? Gora. Gora. Zergatik da gora hain garrantzitsua zuretzat? Bueno, ni bizi momentu oso horrak igaro ditut, baina behar bada nire momentu oso txar baten, alkoholismo hutzean jauzi nintzen, baina hutzean, nik uste alkoholismorik grabe, nivel dios esaten dana, eta baberak nigaz egon zen, ez dakit, asko eskartzeko dekot txakurro niriz, ez dakit, nire esatekoz nire ibelteko makila izan da.
Noiz eta zergatik hasi zinen edaten? Bueno, nik, benetan izan ez, nik bizi oso hor bat bizi izan dut, oso gaztetik, bueno, ume denporatik, ni izan naz, ez dut neurririk euki, ez jateko, ez edateko, ez ezetako, asto bat izan naz. Eta beti edan eta ian larre egin dut. Eta alkola lehenengoko mozkorrak eta onak dire. Baina gero urteak pasatzen dienean, azkenean ja ez dire onak. Eta ezin dozu itxi, eta badakizu, ez datzula guztetan, baina daten dozu. Baina nire ama eriotzan ostean, tristura bat hartu neban, eta hasi nintzen edaten, eta pentsan eban ni kontrola alneban gauza bat zala, eta konturatu nintzen erako, alkoholan sartute gote ditzen, bai, errail dute ja, eneban jaten, edaten ebazan zerbezak, neurri bat emoteko, 5 edo 6 botella, ron botella hartuten ebazan egunean, eta eneban jaten, eserrerez. Eta pankreatitis bat emaustan, pankreatitis bat kriminala da. Hospitala egiteko eta edaten jarraitu neban. Ezin neban itxi. Eta familiak eta ingurukoek zer esaten zizuten? Nire ama ez egoen, nire aita Naparran bizi da, ez nion deitzen, ze eneban gure berak nire aita da, berak nire zeni mozkorra gote nintzen goizetik gabera. Osea, baina gelditu goizeko 6etan, esnatuten nintzen, zabalduten eman lata bat, eta horren gauer arte. Egiten zenuen lehenengo gauza edan? Nik etxetik urten baino lehen, barurik eserian gabe, edaten ebazan, dauen zerbezari gogorrena, 7 edo 9 kalera urtetako, tenblekeak enduteko. Eta gero jarraitzen eban egun guztie, 50. Tratamendurik hartu zenuen? Ni, psikologo bategaz, terapeuta naturista bategaz, geldi, nire aleginak egin ebazan, baina ez da balio. Alkoholismo edo edozein adizio emetik aldatu behar da. Enfoke aldatu behar da. Borondatez, erdea esaten da moduen ez perecedero. Borondatez ezin lehike. Eta nik Alkoholikos Anonimosen sartu neban, eta gauza asko ikasi nebazan, eta behin burue aldatu, gauza batzuk ulertu, beste bizi bat dagoela ulertuz, gero rekuperazioa. Noizek ez duzu probatzen alkola? 3 urte eta piku. Bai. Eta prozesu horretan, nola lagundu izu gorak? Alkoholean sartuten, errekuperazioan sartuten zauzenean, zuzoa zen leku guztietara, ezin zara joan. Betiko lagunek, betiko baskariak, betiko edariak, aldatu inbar dozu zure ambientea. Eta orduen bakarri sentitzen zara. Zesteko zu jente guztie edaten deu, juergandoa beste, eta orduen zuk bakarrik. Eta txakurregaz ez hauz bakarrik. Txakurre zu doa. Edozein lekutara eta edozein finera. Nire rekuperazioan, 24 orduek nigaz egoten zen. 24. Ez dakit, sentimentu bada ez hauz bakarrik. Eta bakardadea, batez bere prozesu baten, emozional rekuperazio baten zauzenean, oso garrantzitsua da, eske hori da lagun bat zure ondoan egongo balitz egun guztien, zure zai. Eta horrek ez dago hori ordaintzeko modurik ez dago. Niri asko lagundu dit. Hala? Oso ondo, cariño, ekarri hona. Oso ondo, muki. Te gusto, Oso ondo. Bakit ez daitu asko gustatzen, nien behar dugu, bale? Hankau, eman. Oso Depresiotik irtetzen ari zinen garaizai haietan, izaten zenuen momentuen bat, non bajoiakin egon, eta esan zaldien gana noa. Bai.
ez zegon hitz egiteko beharrik, ez zegon esplikazioak emateko beharrik, ulertzen zidan nik hitz egin gabe. Hitz egin gabe ulertzen zinetela esate duzu? Bai. Zerk pentsarazten zizun hori? Nien nintzen garai hortan esateko zer behar nuen. Baina behar nuena zen, norbaitentzan garrantzitsua izan, eta zaindua sentitu. Babes sentitu, lasai sentitu, eta horrek txispak eman zidan eta inguruak baita, ez? Berak jakin gabe, hemen ez dago intentziorik, baina eske hori da magia, ez? Nik dauzakat hemen buruan imagen batzuk, ni irakurtzen egon, eta errepente bera egon, eta liburu hartu, eta alde batera utzi, eta bere burua eman jarri. Eta mimo batzuk eman mesedez, ez? Ez dakit horrelako gauzatxoak. Sinpleak dirudite, baina niretzat horrek garrantzi asko zuen, eta aldaketa bat zen ere egunerokotasunean. Nire egunerokotasun hortan beti esplikazioak eman behar nituen, zer gertatzen zaizu, zergatik, nola iritsi zara momentu hortara, errutasun puntu bat sortzen zidan guzti horrek. Orduan, txispardi berdin zitzaion, ze fraketkin juten nintzen, ze orraztu gabe, berdin zuen guzti horrek, ez? Funtsezkoa zertan, hemen zaude, niretzat garrantzitsua zea, eta posten naiz, hemen zurekin egoteagatik. Hobekuntza nabaria zen eta inguruak zer esatetzizun? Ez zuen ulertu. Beraiek terapiara eman zioten guztia, zaldien kontua kapritxo bat bezala ikusten zuten. Txispak eman zizun orduan berriro ere bizitzeko gogoa? Bai, nik esango nuke baietz. Edo gutxienez, lehengo impultso handi hori eman zidan. Ja, pixkat indar gehiago hartu nuenean, erabaki nuen selektidea errepikatu nahi luena. Berriz ikusi nuen ere burua gai, medikuntza egiteko. Orduan iraila iritsitzenean, ni goizetan juten nintzen akademia batera, eta arratsaldeak ipikan pasatzen dituen. Selektibidadean bigarren saiakera? Bai. Eta nola joan zen? Oso ondo. Lortu nuen. Lortu zenuen behar zenuen nota, medikuntzan sartzeko? Bai. Eta, zer gertatu zen ikasketa horiekin? Jo nintzen. 2 urte zegoen nintzen medikuntza ikasten, ni medikuntza hasi nintzen psikiatra izan nahi nuen, eta hori, ikasketa hasi nintzen, eta bigarren urtean, psikologiako asignatura eduki genuen karreran, eta konturatu nintzen nik buruan neukana, bestei laguntzeko modua hori zen. Kostatu zaidan pixkat ezezkoa ematea, esatea, Arantxa, hau ez da zure tokia. Zure bizitza guztian zehar. Honetarako borrokatzen? Hau zela, baina ez da. Orduan berriz beste brote bat eduki nuen, eta hor berriz ere zaldiak egon ziren. Zu erreskatatzeko prest? Bai. Oso ongi, orain zure txanda, Afri. Oso ongi, Ibon, etzan. Etzan. Geldi. Zu botako duzu, poliki, Iboni ez bota. Ala! Zetokatu zaizu, Afri? Boste? Koa. Eman bostekoa. Oso ongi, eskatuko diozu Iboni. Ibon, etzan. Etzan. Oso ongi, eta orain. San. Ibon, txoka. Soka. Soka. Horrela. Oso ongi. Brianekin bezala, Afrikarekin ere, txakur terapia egin duten. Bai. Zer suposatu beretzat? Bere anaia bezala, terapiara joatea, txakurrekin, jende berdinarekin. Bai. Eta zer suposatu du beraientzat terapia horrek? Terapia egin, baina ez ikustea terapia bat bezala. Jolasteko ratu bat bezala ikusten dute. Zer bestela, beste motatako terapiak egitea zaila izaten da. Bueno, zaila izaten da, azkenean igual aspertutak, ez? Eskolan sartzen dituzten orduak, laguntzarekin, gero arratsaldetan baita, klasera, joan, hainbeste lan, mai batean, eserita, paper bat, arkatz bat, ez txakurrekin lurrean, gehienetan da lurrean, gauz manipulatiboekin, txakurrarekin, beraientzat da jolasa. Venga, Ibontxi, oso ongi!
Venga, jazta, hartuko dugu dadoa, bai? Oso ongi, Ibon, venga, eta. Vale. Afrika eta Brianen kasuak oso gertutik bizi izan ditugu, ez? Bueno, Brian 5 urtekin, gogoratzen dut Afrika etortzen zenean ere bai, oso txikia zen urte bete zuen, ez? Brian hasi zenean katxuka, ez? Amaia bere bila etortzen zenean, laguntzea eta bide horretan elkarrekin joatea oso polita izan da, ez? Guk, nahiz eta animaliak parte hartu terapian, beste terapia mota batzuk, edo beste terapia bat bezalakoa da gurea, ez? Hasieran ikusten badugu aktibazio oso altua dutela, erlajazioa egin aldugu koltsonetan, ez, txakurrarekin, eta orduan, bera laztantzen, eta bere temperatura, bere arnasketaren bidez, ere aurra lasaitu hoi da, eta gero, erdibidean iten dugu ekintza desberdinak. Egin ditugu trebetasunekin zerikusia dutenak, zerbait gehiago mailan jarrita eta ekintza bat gehiago, ez, arreta lantzeko, edo zerbait mugimendu gehiagorekin, o emozioen kudeak eta beti animalien laguntzaz. Eta gero bukaeran, zaintzak, ez? Garbitu, orraztu, janari eman, ura edo paseoak, ez? Naturara atera, ere bai. Joko gara korrika egitera? Dita, venga, lua! Mira, ¿dónde están los caballos? Mistúa. Yo, nena Piscat. A ver, Iker, llevarás silla para andar. Mira, ven aquí. Lleva esto tú, afuera. Y pones en la barandilla. Vamos ahí, vamos a dejar ahí. ¿Dónde está mamá? Sí, tú deja aquí. Papá? Papá está ahí, ahora aquí está. Linda planta, ¿eh? A ver. El percherón. No te vas a ir, no. Es tu amigo, ya sabes. Iñaki, konta iguzun orden Iker. Iker Rosa, nire semia, dauzka 11 urte, orain dela 9 urte detektatu zioten autismoa zeukala, eta nire semia. Etxean nabaritu zenuten zerbait, edo berria eskolatik iritsi zen? Berria eskolatik iritsi zen. Guretzak gure lehenengo semia zen, alaia, irriparritezun, jolastu egitezuen bai, egokitzen izan, eskolan hasi izan, eta guretzat dana normalzi joan, baina eskolatik egin ziguten dei bat, esan ez, Ikerrek etzula ondo erantzuten dei eta bideo bat erakutsi ziguten, esan ez, ikusten Ikerri izena esate zutela, eta Ikerrek etzula burua mugitura ere egiten. Psikologo ezberdin batzutara eraman genuen, probak egin zizkioten, eta probetako baten esan ziguten aukera zeudela autismoa edukitzeko, eta bigarrengoan esan zigutela ziur autismoa zeukala. Nolakoa da berarekin bizitza? Berekin bizitza, azkenean bere gana egokitu bertzea, ez? Askotan bere beharretara, azkenean berak behar batzu dauzka egunero, rutina batzuk eskatzen dizkio behar lasai egoteko, jakiteko egunean zer egin berdun, aldaketa horiek ez buskatzeko, eta gutxi gora bera, goizetik gaber arte dana ondo esplikatuta esaten diogu, ez? Eta momentu batean, gurutzatzen dira Ikerren bizitzan zaldiak? Zaldiak eta animaliak, ez? Txikitatik gustatu zaizkola, behiak, zaldiak, astoak eta ere bai. Eta joan izan gehala, okulloa, behiak ikustera, zaldiekin, esan ziguten, ona zala, kontaktu eukitzia, lasaitzeko, eta oso ondo etortzetzaiela, autismoa daukaten umei. Zertan antzematen zenuten zuek, Ikerri animaliek onura ekartzen ziotela? Onura ekartzen zioten, eta baita ere berari hitz egitea errazago itezitzakoen, ez? Gauza gehiago eskatzen hasten zan Iker, eta orduan bere hitz egiteko habilida hori aberastu itezan. Igual etxian gauzak espresatzeko momentuan gehiago kostatzen zitzakon, baina adibidez animaliekin zer nahi zuen esateko komunikatu inbertzun, eta orduan
gehiago eskatzen zizkion gauzak. Adibidezan, segun belarrak eta gauzak eman nahi badizkio, beak eskatiten duz, eseri nahi badu, eskatiten duz aldi gainean nahi du lajun, ateak irekitzeko okoilutik zaldiak eteratzeko, eta beak eskatzen dizkizu gauza horiek, eta hemen adibidez, guain gehiago hitz egiten du, zeba urtiak aurrera dijoazen bezala bokabulario gehiago hartu du, baina txikila zanean asko kostatu zitazkon lehenengo hitz horiek ateratzea. Cierra, cierra. Ah, ostras, es verdad, Iker, cierra, cierra, tienes razón. Se me ha olvidado, cierra, cierra. Venga, vamos, vamos, ven. A ver, cierra. Cierra. Sal. No, sal no. Sal. Ahora espera, ahora no. A ver. Vale. Acariciar. Eso es. Puedes acariciar. Vamos a ver. Abajo, abajo. Ahora sí. Ze erlazio sortu da zaldi hoien eta Ikerren artean? Asko, batez ere berta juten danean, asko fijatzen da, non dauden zaldia, baten falta bada zebaz daun zaldi hori kanpuan, eta bai hasten dela bea eskatzen, dana bea kontrolatu egokitzia, eta gustora egotia bea. Falta chus. Otro día. El otro día vamos a hacer con Chus. Vamos a andar. Venga, pasa. Pasa, mítica. No te va a hacer nada. Tranquilo. Animaliek ematen duten laguntza emozionala frogatuta dago zientifikoki, bai, eta gure lanare bai hortan datza, esku hartzez aparte ere ikerketak egiten ditu horregatik. Nik uste laguntzen digutela gu konfiantza gehiago izaten, segurtasuna berreskuratzen laguntzen diguten, nik uste. Autoestimoan ere bai, lasaiago egoten, sozialki ere nik uste oso lagunkarrek izan daitezkela, guk askotan egiten dugu lan sozializatzeko zaitasuna dituzten aurrekin, eta ikusi dugu nola txakur batekin lanean hasten direnean, ez? Hori, beraikin sortzen duten erlazio hori konfiantzan oinarritutakoa laguntzen diete gero beste batzuekin erlazionatzen, bai? Mariak baitu. Zer da? Ai. Baitu. Baitu, ai. Neko, konta iguzu ze animali dituzuzuk? Dekotez bikatu eta txakur bat. Txakurra da Danilo, gero ada da katu bat, eta dekoz 9 urte, dala nagusiena, eta bestea da Ariel, dekoz 8 urte. Uste dut, Ada, Ariel eta Nilon artean, batekin konexio berezia daukazu. Bai, adagaz. Ada da ohean dauena, edo nigaz gehiago konpontzen dana. Noiz eta zergatik iritsi izan Ada zuen etxera? Pues nire ama eta nire aita gonzen gaizorik, eta autokabiatan jutien nire amaman etxera, ze biak junbar ziren ospitalera. Eta etorri izan adanigaz. Orduan, adibidez iterakoan lo, esan nire amaman etxean iten aben lo lehengo aldia. Orduan, esan denbora asko, eta egotea katuegaz, eta egotea eitea lo zugaz, edo sentitza dauela bera hor, lasaitu zoztan asko. Hori izan zen, zenbat urte zen dituenean? 3. 3 urterekin. Bai. Egun gogorrak izango ziren? Eta hor, Adarekin izan zenuen konpainiarik onena? Bai. Ze, nire amama lagundu zuzten bebai asko, baina egotea animali bategaz bebai laguntze otzu pizkat gehiago. Noiz hasi zen Ada zurekin lo egiten? Egun batean jarri nintzen urduri, eta egon nintzen urduri egun batzuk, eta egun batean aurkitu naben Ada nire katua ohean, eta hor konturatu nintzen, zelan adibidez animale batek lagun daldotzun, adibidez nire kasuan lasaitzen. Ada zegoen zure zain ohean? Bai.
Ze aldatu du gorak zure bizitzan? Ze, bere iritsi izan lehenengo egun haietan kontatzen duzunagatik, oraindik ere segitzen zenuen asko edaten. Bai. Dana izan zen prozesu bat, inoten modu, dana izan zen alde batetik nire anaiak hitza kendu usten, egun baten, hilta harrapatuko zaitut, eta ez du gure zuaz harremanik euki. Eta esan, onaino, hau ezin da holan jarraitu. Eta neure alboan bizi da, neure osoa, Aitor, zera asistente sozial da eta hori, eta esan eutzen, Aitor, nora joan naiteke zikeran monofizikoak enduten da. Joan ginen, Zamudiorantza, eta Zamudiora sartu baino lehen, taberna baten zen, gelditu zaitez hemen. Esan eutzen, eta edan ebazan, momentu baten, 6 garagardo, fuertenak, eta bestea barrek aitez aldego. Estas son las últimas boldan que vas a beber en tu vida. Eta lan izan zen. Eta lan izango da. Eta etxean zain, gora. Bai. Neutzako izan zen asistente bat eukitea bezala, nire alboan eukitea bezala, eta ganera, amodio, ez sueldo bateaitik, amodio, neurri gabeko amodio batean, eta orduen, ez dakit, txagurra fidela da. Pertsona bezala aldatu zaituela esango zenuke? Bai. Zertan aldatu zaitu? Hor, bai. Segaitik, nik ez dut semerik izan, eta hau seme bat izan da. Bueno, seme bat ez, alabatxu bat. Badakit nire portaera, beregan influentzia dekola, eta nik hortan responsabilidad bezala nabaritzen dut, esaten dut, enaz ni, neure txakurre, neure alaba dago, nik neure lekuen egon behar naz, ez? Eta orduen, egin deuzte, egoista, gitxia izatea, barkamena, ez dakit. Barkatzen jakitea. Bai, ez dakit. Baina, eman deuzten zen gauza guztiek izan dire gorakoak. Ze honek ez teukie, txarkeririk ez teukie. Ez da euren buruen ez da txarkerie. I wanna make this play. Oh, I know you're faded. But stay, don't close your hands. I wanna make this play. Junbeidatzen, ez? Lasai urgatu. Objetiba zein da? Lortu behar dizu, bizaldi horiek, bukaeran, hemen egotea. Bale. Erabili behar dituzu, minimo, 2 gauza, desberdin, zuen nahi dituzuna. Bale? Zaldiak banan-banan, eta bukatu behar dute hemen, alde hontan, kabezada jarrita. Zaldiek eman zizuten laguntza emozionala lotzen duzu psikologia ikasi nahiarekin? Ez, baina egia da, ni psikologia ikasten hasi nintzenetik, beti lotu izan nahi zaldiekin. De hecho, ni bigarren mailan, karrerako bigarren mailan, ja kontaktuan jarri nintzen pertsona batekin animaliak erribitako terapiak egiten dituena, eta horrekin izan nahi duen praktikak, ja hor bideratu nuen ere bizitza, hortara, profesionalki hitz egin da, Zergatik hain argi? Zuk zeuk probatua zenuelako? Hori da, bai. Bai, eta ikusi nolako baita, karo, ipikan hainbeste ordu pasatzeak ere eman zidan oportunitatea, beste aukera, beste pertsonekin zaldiek eragiten zituzten gauzak ikusteko, ez? Eta ikusi nuen, niri lagundu zidaten berdin, beste pertsona batzuek ere zaldietan errefugio hori ikusi zuten, eta esan nuen, nik honetan egin nahi dut lan. Hau nire ametxitako lana da. Inaki, tarri, simpatiko. Karo. Ondo? Bai. Daude al revés. Vale. Nola esan giruztea? Pues pizkat galduta.
Errekurtsoak aukeratzerako garaian, zatik erabaki dituzu bi hauek. Ba, errezenak zirelako. Errezenak. Hemen zaudenez, pues. Orokorrean, bide erresa hartzeko ohitura ukitze duzu? Hombre, albada bai. Zergatik? Ba, erosona delako. Iruditzen zizu erosona dela. Edo, gehienez ni kontrolatzen dituenak. Bale, kontrol kontua da orduan. Bale, bagoazor. Zeren arabera paziente bati proposatzen diozu zaldiekin terapia egitea, edo ez? Nik beti esate dut terapia dela como un traje a medida. Orduan pertsona bakoitzari egokitzen saiatzen naiz. Eta hau da beste erraminta bat, non pertsona batzuekin erabili daitekeen edo ez. Helduekin adibidez, ez da inbeste igartzen, baina ume txikiekin bai. Lehengo juten dira eta zaldiaren gana juten dira. Besarkada bat eman, eta gero batzuetan, kaixo Arantxa, kaixo. Jon, ez zemuz ikusi zara sesio horretan. Pa, pixka eta raro, zeren azken fina planteamendua da jolas baten modukoa, baina gero, karo, berarekin hitz egin da eta atera ditu pilo bat gauza, ni jolas egiten nagoen bitarte, pues ez negoela pentsatzen edo ez nintzen kontziente. Ze motatako konexioa esango zenuke daukazula zaldiekin? A ber, bere solan zemotetakoa ez dakit, baina badaki daukadela, ba, ona, zen azken asko lagundu nautere saldiek. Zeni, lehen nintzen, lotxatia, edo, nivel oso altuetara. Eta gaur hemen kamera guztien aurrean. Bai. Beti izan naiz oso lotxatia eta beraiekin egotean, gero eta gehiago, ba, hasinaz pizkanaka, nigan pizkat konfidentza gehiago izaten, eta, ba, horrek laguntzen du pilo bat. Afrikarekin zailagoa izan da bainik? Zentzu batzuetan errazago, zeren bagenekien nondik, ez? Bidea pixka bat egin daia zeukan Afri. Gerora etorri da Niponen jubilazioa. Ez du terapia gehiagorik egiten txakur horrek? Ez. Zer suposatu du horrek? Jo, Brian entzak eta zergaitik ez dagoen Nipon. Bai. Bere txakurra zen, berarentzako bere txakurra zen. Brian, gogoratzen duzu oso txikia zinen, hasi zinenean Niponekin. Bai. Zenbat urte zenituen? 5 urte. Eta Nipon asko botatzen duzu faltan? Bai. Bai? Zuk ere egin zenuen terapia Niponekin? Afrika? Ez, nua. Beraien evoluzioa, bueno, pues azkenean naiz eta nahi arrebak izan, ba oso desberdina izan da, ni gehiago Brianekin egon naiz, ez? 5 urte zuenetik, ba, hasieran lantzen genuen asko ere ahozkotasuna, ez? Ba, zaitasunak zituelako ahozkotasun horretan, baina saioetan etzaen hain ageria, ez? Zailtasun hori, ez? Azkenean, ba, Niponekin oso lotura egin zuen. Bera saiatzen zen, eta eskatzeko adibidez Niponi zerbait emateko edo zerbait ekartzeko saiatzen zen eta esfortzu handia egiten zuen. Nik uste azkenan lortu genuela oso giro polita egitea, konfiantzan oinarrituta, eta lortu genuela berak esfortzu hori egitea konturatu gabe. Azkenean txakur bat zuregana joatea, buztana mugitzen, zure zaitasuna edo zure arazo dituzunean, momentu horretan ahaztu egiten zaizkizu, ez? Kapatzen bere buztanarekin gauza guzti horiek desagarrarazteko. Nipon, quieto. Parkera joaten zaetenean, zer egitea gustatzen zaie? Korrika egitea edo zuen ondoan egoten dira denbora guztia? Korrika. Bai? Botatzen diezue pilota? Bai. Eta ekartzen dute bueltan? Bai. Nireak ekartzen du baina, gero ez dizu ematen. Hauek emate dute pilota? Bai? Paso. Avante, san aurrea, Zubiker. Avante, vamos, dile. Leo zemendik. Minimo astian egun baten juten garea. Batzutan behan egoten da, bestetan gu bakar juten gean, ikusten dite usaldiak, ikerrek barruan daudenean kanpo atatzen nahi dut, kanpoan daudenean barruan nahi dut sartu, eta hor, azten gara gure burrukan ez. Eta ze azalpen eman diozu etxean Ikerri animaliak hainbeste gustatzeko?
Ba, ez dio eman azalbenik. Nik usten erren naturalkiko, ez? Nire maztiak esaten zuen, ba, gaztetan bai ez zala pertsonaiak marrasten eta ziola importantzik ematen, da bai ikertxikia zala, ba, animalia marrasten hasi zanean, ba, behi bat ustetaz zala lehenengo aldia, ba, hor bai iker gehiago fijatu zala animaliai begira, eta orduan ba, animalia ezberdin gehiago egitez izkon ere maztiak, eta erabili ditugu ba, gauza ezberdin askotako, irakurtzeko animalia, batuketak, enketak, ingeleseko hitzak esaldiak eta jakiteko ere bai, ba, gauza ezberdinetako animaliei bisualki ikusten zituen eta beak errazago ulertzen zituen gauzak. ¿Te acuerdas de esto? ¿Cómo era? 3, porque ahí 3 de 100. Caseríos estables. Este, o este. Eta duela gutxiago, duela 3 urte, uste dut ere, ada oso importantea izan dela zuretzat, ikasketekin aurrera egiteko. Bai. Jasterketagatik eta holan jarri nintzen urduri. Eta horri zen zan egun baten etorri zanean ada eta hasi zanean egiten lonigaz eta ronroneo egiten zaben. Egiten zintezotzasunean lastanak orduan hori bebai lagundu zozten lokartzen bebai eta lan. Ada kurruma egiten zuenean orduan, hori zen antidotorik onena antsietatearen konta? Bai, adibidez, entzuten baut musika, ez dozte laguntzen hainbeste lasaitzen, baina egotea katu bategaz eta ronroneoak sintituzu dabuela hor, eta holan, laguntzo ez da asko. Pues para Eneko la llegada de Ada supuso la ostra, porque, a ver, Eneko tenía 3 añitos y bueno, pues su padre estaba enfermo, estaba mal. Le hizo desconectar un poco de la situación esa tan mala que estamos viviendo, ¿no? Supuso, es hijo único, pues como tener un hermano, vamos a decir, una cosa así. Pues entretenimiento, Eneko le leía cuentos a Ada y es alucinante porque a Ada se le sentaba al lado y estaba así como si estuviera escuchando. Siempre ha estado ahí, siempre ha estado presente en la vida de Eneko, pues para poder apoyarle, poder ayudarle. Solía tener crisis de ansiedad, pero pues crisis de ansiedad que... él mismo me pidió ayuda porque no sabía qué le pasaba y sabía que, que necesitaba algo y tal, ¿no? El que esté donde está él, en su habitación, donde sea, esa presencia, en un momento le puedo acariciar, empieza a ronronear, ese ronroneo es relajante, o sea, le relaja que hasta le ayuda a dormir. Ada ha sido y es pues apoyo. Ya las cosas vuelven a su lugar. Hace tiempo que no salí a caminar. Las señoras me saludan al pasar. Ya no tengo tiempo a disimular. Espero zenuen inoiz txakur batek, animali batek hainbeste emango zizula? Ez. Parekorik ez dago. Txakur batek maite bada zaitu, eite dotzun horreak, ez dotzuk ino geiten. Zure egoeran dagoen beste pertsona bati, alkoholakin arazoak dituen pertsona bati, gomendatuko zenioke bai. Txakur bat? Bai. Bai? Duda barik. Todas las horas que quedan van a pasar. Todas las horas que quedan van a pasar.
animaliak nahi da begon zugaz, ze da, holan, hartzozula parte, bueno, edo emondatzozula familia bat, eta nire ustez, katuak, bebai, eta txakurrak sentitzen da biela, zu zarela bere familiakoa, eta, pues, maite hotzuela. Sentsazioa daukazu benetan, ada familiakoa dela. Bai. Eta berak ere familiakoa sentitzen zaituela uste duzu. Zelako maitagarria genilo, bai? Zelako maitagarria dinio, bai? Venga, nahiko nilo, nahiko. Yo sé que para mucha gente es muy difícil de entender, yo tengo mi familia, gente que no lo entiende, es muy difícil de entender que un animal te pueda aportar tanto cariño. Pienso que hay que vivirlo y para poder entender y saber cómo te pueden ayudar, de qué manera te pueden ayudar. Mis ojos no buscan más de lo que ven. El agua, la rana, pasado un tren. Lo frondoso del bosque al anochecer. Mi piel me responde, hoy ya duermo bien. Zuk zer ikasi duzu Nipon eta Iboni esker? Toca la mano. Bai? Da la vuelta. Buelta eman? Entra zer. Zer izen dira ere. Gustatzen zaizue beraiekin egotea, bai? Amaia, zer esango zenuke eman dietela txakurrek zure seme alabei? Beste modu batera ikusteko terapiak. Ikasteko beste modu batera, beste era batera. Todas las horas que quedan van a pasar. Todas las horas que quedan van a pasar. Todas las horas que quedan. Zure inguruak, familiak, esaten zutenek zaldiak kapritxo hutsa ziela, eta bain ikusten dute, zure terapian ere erabiltzen dituzula. Zer esaten dizute? Batzuek egin dute prozesu hori, eta asko pozten dira, eta beste batzuentzat jarraitzen dut pixkat zorotxo bat izaten. Pozik ikusten zaizu. Oso, niretzat hau izan da kriston aldaketa, prozesu bat izan da. Ez da erresa izan, oraindik batzuetan kostatzen zaitez, esatea, nire bizimodua desberdina da, agian ez diazu ulertzen, baina respetatzen duzun bitartean, ondo eramango gea. Darkek ez ditu espektatibak. Ez, eta hori bai, abaintaila. Deituko diogu? Ez dakit etorriko den, zen nahiko eroso dago hor. Gordo? Ke ba? Ez dator. Hori da, utopia? Dark ez, baina utopia bai. Bueno, azkenean, kama gorda? Bai. Politxagian. Baina, mimoso. Ya está, ez ez mueve y el pez se va.